dago gai ederren bat. Eta euskeraz egiten badezue, ba bi bazuek. Bideo gexoxoteko kanala honda, euskal youtuberan fenomenue pixket, ba ber sustatze deun, eta ber ba euskeria youtuben pixket sustatze deun. Lehengo astean ez nun bideoa egin neonen koma. Gorbataren korapilo doblea egitea oso erraza da. Lehenik eta behin, alde luzeena, txikienaren gainetik pasako dugu. Dokumental hori ikusita, emateu ezintzea la euskaldun euskalduna izan, Idia Zabalgo gazta espalima dezu jaten. Izarrakoian, musu bat eman. Nun daude beste youtuber hori denak? Jende asko dauka gauza asko esateko, jende asko nahi du gure bideotan agertu? Ba egin zuen kanala, animatu ez?